Zortziren traktore pakaren aurkako errepideak kolapsatu dituzten Nafarroan. Luzaide internet ultraazkarrean sartu da Nafarroko gobernuak bultzatutako ekimen baten bidez. Munduko medikuak elkarteak emakumen genitalen mutilazioa ikusezina ikusgai egin dezagun ekintza jarri du abian. Lizarrako adinekoen egoitza berriaren obrak apirilean hasiko dira. Urtarrila lehorra eta beroa izan da. Emakume politikoen foroa ireki da politikan diharduten edo arituko diren emakumentzat eztabaidarako eta ausnarketarako kunea. Bianako Santa Maria Dorreko goiko atala zahar berritzeko lanak amaitu dira, Europako funtsetako 1.000.000 euroko inbertsioarekin. Hortzegunean hasiko dire Donestebeko inauteriak. Jeff Espinoza eta Gabi Joienetxek kontzertua eskainiko dute hortzegunean Elizondon Txokoto ostatuan. Nekazariek Nafarroko hiri eta herri nagusien erritmoa moteldu dute astearte honetan. Pakaren ingurumen eskakizunetan oinarritutako aldarrikapenak bizkortzeko eta gobernuak entzuteko eskatzen dute. WhatsAppeko talde kantolatuta beste inor baino goizago landako langilek 800 traktore mobilizatu dituzte eta foru erkidegoko hainbat tokitan errepideak moztea lortu dute. Gora bera handirik gabe, baina atzerapenak izan dira eta langile asko beren lanpostuetara iristea eragotzi dute, baita gaueko txandakoak ere. Izan ere ordu hoietan traktoreak erretiratzen ari dira landabengo industrialden inguruko errondetatik. Aste arte honetan erakutsi duten indar erakustaldiaren ondoren 800 traktore inguruk bat egin dute mobilizazioekin Nafarro osoan, nekazariak eta abeltzainak Nafarroko errepidetara aterako dira. Berriro, otsailaren 7an asteazkenean, eta hiri nagusietako sarbidetan egindako ekintzak errepikatzen saiatuko dira. Antolakuntzako iturriek iragarri dutenez, ez dugu lasaitzeko asmorik gaineratu dute. Hala, espero izateko da goizeko lehen orduan autoilarak eta 800 eskualdeko hiri nagusietara eta industrialdetara sartzeko bide nagusietan. Luzaideko udalerriak badu internet azkar-azkar bat, Nafarroko gobernuak bultzatutako ekimen baten bidez. Ekimen horrek aukerak sortzen eta despopulazioa geldiarazten laguntzen du. 1000 megabatioko abiadura handiko internet sarea da, herriko 307 biztanleak konektatuko dituena, Pirinoetako planaren barruan kokatutako eta Europako funtsekin finantzatutako ekimen publiko-pribatu batean. Sarea astelen arratsaldean piztu zen Foru Gobernuko Toki Administrazioaren eta Despopulazioaren zuzendari nagusia Jesus Mari Rodriguez, Luzaideko alkatea Nicolás Camino, Nafarroko Adamo operadorearen arduraduna Beatriz Higueras eta Salvador Bidegain zinegotzia bertan izanek. Nafarroko Munduko Medikoak erakundeak Iruñako Bideko Ama Virginiaren ospitaleko sarrera aukeratu du otsailaren 6a zero tolerantziaren nazioarteko eguna, emakumen genitalen mutilazioarekin ospatzeko. Ekimen horren bidez osasun arloko gobernuz kanpoko erakundeak beste funtsezko faktore batzuen inguruan ere kontzientziatu nahi du, hain ezagunak ez diren 2030ean emakumen genitalen mutilazioa erabat desagerrarazteko nazio batuek ezarritako helburua lortzeko. Bitartekariek, ekintzailek, elkartek, komunitatek eta familiek funtsezko zeregina dute egiten ari den borrokan. Baliteke ikusezinezkoak izatea, baina garrantzia handia dute, azaldu du Maria Idoia Ugarte Gurrutxagak, Munduko Medikuen emakumen mutilazio genitalaren estatuko taldeko erreferente politikoak. Ezinbestekoa da emakumen genitalen mutilaziori gabeko etorkizuna eraikitzeko lanean ari diren persona eta erakunde askoren lana eta legina agerian ustea gaineratu du. Eskubide sozialetako ekonomia sozialeko eta enplegu kontseilaria Carmen Maeztu Villafrancak Lizarran iragarri du herriko adinekoen egoitza berriaren obrak apirilean hasiko dira. 10.100.000 euroko inbertsioarekin obrak esleitzeko prozesua amaitu ondoren. Egoitza berriak Santo Domingoko egoitza ordezkatuko du, urtarrilaren 29an amaitu zen eskaintzak aurkezteko epea. Era berean, Maeztu kontseilariak adierazi duenez, zentro berriaren izena laister Lizarrako biztanlekin martxan jarriko den parte hartze prozesu baten bidez aukeratuko da.
Egoitzak 65 erabiltzaileentzako lekua izango du, 3 solairuko 5 bizikidetza unitatetan banatuta. Maila bakoitzean zati bat espazio komunerako eta zerbitzuetarako erabiliko da eta beste bat bizitegirako. Horrela, adinekoen zentroen ohiko eskema aldatu da. Beheko solairuan zerbitzu eta jarduera guztiak eta ohiko solairuetako gela bai daude. Eremu komunei dagokionez zentro berria gimnasioa, lanerako tailerra, podologia eta ilapaindegi zerbitzua, kanpoalde estaliak eta erabilera anitzeko areto izango ditu. Unitate ezberdinetako jantokiek etxeko sukaldaritza bat izango dute, erabiltzaileen bizitza normalizatzea helburu duena. Egoitzara iristeak aurreko ohiturak hautsi ez ditzan. Bizitegi eremuan banakako gela gehienen aldeko apustu egin da. Guztira, 14x4 metro kuadrako 61 logela. Urtarrila oso hilabete beroa izan da ipar partean eta beroa hegoaldean. Prezipitazioak batez besteko balioetan kokatu dira, naiz eta ipar hereneko estazio gehienetan eta Ebro ibarreko goialdeko estazioetan hilabetea idorra izan den. Horrela islatzen da Landagarapeneko eta Ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen eguraldiaren iruzkinean. Urtegietan biltegiratutako ura pasaden hilean zegoen 180-tik gaur egungo 185-tzera igaro da. Temperaturei dagokionez batez besteko balioak gainditu dituzte Nafarro osoan, 1 gradotik beherako aldeekin. Nafarroko erdiko eta herriberako zati gehienetan, 2 gradutik gorakoak isurialde kantauriarrean, eta 1 eta 2 gradutik gorakoak foru komunitateko gainerako tokitan. Batez besteko balioetatik gehien urrundu diren estazioak Luzaide eta Donestebe izan dira. 1 kakotx 7 gradu eta 2 kakotx 6 gradu urren ez urren. Nabarmendu behar da, hileko lehen denbor 15 aldian normala edo hotz xamarra izan bazen ere, bigarren 15 aldian temperatura anomaloak izan direla argi eta garbi eta urtarrileko temperatura maksimoa gainditu dela 30 urtetik gorako erregistrok dituzten 21 estazioetan. Nafarroko lehendakariak emakume politikoen foroaren irekiera ekitaldian parte hartu du. Bertan nabarmendu duenez emakumeak politikagintzan egoitzarekin batera lidertza eta eragina izan behar dute. Nafarroko Berdintasun Institutuak antolatzen du aurten emakume politikoen foroa eta referentzi gune bihurtu da esperientziak trukatzeko eta emakumeek bizitza politikon duten presentziari buruzko hausnartzeko batez ere tokieremoan. Ekitaldian Felix Taberna lehen presidente ordea eta lehendakaritzako konseilaria izan da. Ildoretan, presidenteak Txibitek nabarmendu du beharrezkoa dela emakumeak izatea esparru politikoan, eztabaidak lehentasunak eta politika publikoak berriz ikuska daitezen. Emakumeek politikan egotea demokrazia hutsa da, justizi soziala eta nik logika kontuan esango nuke gaineratu du. Emakume presentzia nabarmen hasi da azken urteotan, baina lehendakariak gogorazi duenez oraindik ere bidea dago egiteko. Legegintzaldi honetan emakumeen 136 izaietik 140 izatera igaro da Nafarroko toki hautetxietan. Hala ere esan beharra dago, konsejoetako alkatetzen eta lehendakaritzen 132 baino ez dituztela emakumeak buru. Egia da Espainiako batez bestekoa baino 107,5 gehiago dela. Bertan parte hartu du Begoña Alfaro lehendakari orde eta Etxebizitza Gazteria eta Migrazioko konseilaria, Bakartxo Ruiz, foru parlamentarioia, Piluka Garzia, Zizur Nagusiko lehen alkate orde eta zinegotzia, Leire Remiro, Erroibarko alkatea, Berta Sánchez Garinoingo alkateoia eta Mari Jose Calvo Bilatuertako alkateak. Ekitaldiari amaiera emateko parte hartzaileen eta ekitaldira bertaratu diren personen arteko elkarrizketa izan da. Vianako Printzia erakundeak Vianako Santa Maria Dorreko goiko atala zahar berritzeko lanak amaitu ditu. Lan hoiek 1,045,289 euroko kosto izan dute eta Next Generation Fundsekin ordaindu dira. Obra osoaren finantziazioa erdibana ordainduko dute Nafarroko Gobernuak eta Iruñeko eta Tuterako artapezpikutzak. Santa Maria Eliza kanpoko fabriketako areharria degradatzeko eta deskonponsatzeko arazo orokorra zuen, batez ere agente atmosferikoen eragin handiena zuten elementuetan. Arazo hori dorrearen goiko aldeetan nabarmentzen zen batez ere, harri zatiak erortzeak arrisku larria baitzen oinezkoentzako. 16. mendearen amaieran eraikitako dorrearen harriaren narriadura naturala areagotu egin zen bi arrazoiengatik.
Alde batetik dorrearen gailurra eta euriguraren bilketa ez dira ondo konpondu historikoki eta horregatik, arrizko paramentuek uraren higadura jasan behar izan dute bereziki. Bertzalde 1954an, zute bat gertatu zen dorrearen barruan eta horrek erabat ondatu zuen estalkeriaren egurrezko egitura, bai eta txapitela ere, eta barruko paramentuetako harriak kiskali zuen patologia handiak eraginez. Orduan egindako zar berritzea ezen oso zorionekoa izan. Proiektu planoetan aurreikusitakoren aurka, telatua egalik gabeko estalki eraiki zuten berriro eta ondorioz, harriaren degradazioa areagotu zuten jariatzeak egiten jarraitu zuten. Gainera, garai hartan eraikitako egiturazko elementuek eskalerek, errefortzuek eta hormigoizko eta adreiluzko trenkadek barruko espazioa desitxuratu zuten eta itxura ardura gabea eta desordenatua eman zioten. Dagoeneko dena prez Donestebeko inauterietan horrela, otsailak 8 urtzegunean, Ilunabarreko 8 trikipoteo izango da, 10 afaria herriko ostatuan. Otsailak 9 urtziralean, 8 teritan hasita kale jira egin dute ostatuetan, titio ostatu izanen da lendabizikoa eta auzoz auzo joanen dira musikariek lagundurik. Goizeko 9 Oteiza eta Txalupan izanen dira, 10 Andueza eta Epin, 11 Santa Maria eta Mateon eta 12 Arozenan. Ordu batetik aintzinera oinez eginen dute ibilbidea eta 7 joanen dira, ordu bitan Eliza Gibela, 3 Kale Nagusia, 4 Intzakardi eta Kale Jira Murgesen bukatuko dute. Arratsaldeko 5 aldera Donesteben eskolako ikaslek ere desfilia eginen dute, 11 aintzinera. Arrotxaran gara ibiliko da, eta 5 aurrera eskolako aterpean eskulanak egiteko aukera, txokolate jatea, musika eta mozorro besta izanen da, guraso elkarteak antolatuta. Otsailak 10 larun batean arratsaldeko 4:30 mozorro eta karrozen desfilea elutsa txaranga kalaiturik izanen da herrian. Elizondoko txokoto tabernak kontzertu antolatu du aste honetan ere, eta urtzegunean otsailaren 8 Jeff Espinozaren eta Gabi Joyesen txanda izanen da. 7:30 izanen da itzordua, debalde eta musika amerikarra joko dute bi artista hauek. Is a light that comes a-shining with wings of an angel.